Pentsa ezagun hitz egiten ari garela, hain zuzen ere, Erredentore parrokiatik Salzidoko etorbiderako dagoen tarte hori eraldatuko dela guztiz, eta nolabait eraldaketa hori bihurtuko duela orain gaur egunean errepide bat den kale batean nolabait, esparru atsegina bat bihurtuz, hain zuzen ere bertako karrilak 3 diren gaur egunean 2 karriletara pasatuko da. 49 aparkaleku berriak zabalduko dira bertan, Oinezkoentzako paselekuak ere egingo dira, pixkate transitoa errezago egiteko. Azpimarratu ere bertan zabalduko dela Erredentore parrokiaren aurrean egoteko esparru zabal bat, jendeak eukiko du aukera bertan egoteko eta esparru zabal horrekin gozatzeko aukera, 1000 metro karratuko esparrua hain zuzen. Eta esatea ere 50 zuhaitz baino gehiago landatuak izango direla tarte horretan ere pixkate irudiaren aletik ere irudia hobetuz.